Koldo izagirren bigarren olerkia, balizko erroten erresuma liburutik atera dugu. Arestiren mailuma izena jarri zion Koldo izagirrek olerki honi. Olerkiaren irakurketarekin hasi aurretik, bertan agertzen diren bi izen handiren berri ematea komeni da olerkia molde zulertzeko. Olerkia arestiri zuzendua dago. Aresti, euskal idazle eta poeta handi bat izan zen, Bera izan zen Euskal Literatura Soziala lan zen lehena. Bere obra eta bizitzari buruzko datuak bideoserionen lehen da biziko kapituluan aurkituko dituzue. Izagirrerentzat, aresti, Euskalduna, iritarra, idazlea eta sozialista da. Bera da, lau ezaugarri hauek betetzen dituen lehen da biziko idazlea. Beste alde batetik, asular agertzen zaigu izagirreren olerkian. Asular euskal literaturaren maixu nagusitzat hartu hoi da. Bere euskara idatzia gaur egun oraindik neurri handi batean eredu da. Izagirrek bere olerkian sartzen du bere euskara ederrari arestik atzagorria erantziziola esateko. Azalpen hauek eginda entzun ezazue olerkia, pena merezi du eta. Eta errezitalariak bukatzean badakizu ezer egin behar duzuen, ezta? bideoa gelditu eta entzundakoaren gainean ausnarketa egin. Gero arte. Bakarrik hil aresti. Hil bakarrik. Barkazio eskatu gabe. Zeureko plak zuhurtu gabe. Eskertzen dizugu bakea eta gerra bereizteko baliatzen etzaigun zeure kriselu itzalia. Orain, egia esatea ez baita aski, orain, edertu egin behar da. Saldu. Eskertzen dizugu, mea kulpari gabeko bekatu hori. Gerra baino, latzagoa da hau. Gerra ondo, kaburi gabea etzintugun bihotz bakarreko poeta nahi. Eskertzen dizkizugu, errak eta errakuntzak. Gauzak aldrebez ikusteko adorea. Asularrik hendu zenion hitze derra olarite. Eta zeuke emantzenionatsa atxa, gorri. Eskertzen dizugu, garaiz hiltzinen aresti, lumazuritu baino lehen bakarrik hiltzinen aresti hil bakarrik